Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur bihurketa faktoreak ikusiko dugu. Bihurketa faktoreak egiterako orduan kontuan izan behar dugu zeintzuk diren bukaerako unitateak. Orduen hau jakinda, adibide bat egingo dugu. Lehendabizi, 80 kilometro zati ordu, metro segundutara pasatuko dugu. Hau oso erabilidad fizikan. Eta oso garrantzitsua da jakitea nola egiten den aldaketa faktorea. Beraz, 80 kilometro zati ordu. Kilometroak jentzeko, kontuan izan behar dugu, beran kilometroak egon behar direla. Eta metrotara pasatu nahi dugunez, goian metroak egon behar dira. Gero, orduak kentzeko, aurrekoa, goian orduak egon behar dira. Eta segundora pasatu nahi dugunez, behan segunduak egon behar dira. Hau egitarako orduan, gogoratu trukotxo hau, eskiaren. Beraz, hemen metroak ditugu, desimetroak, sentimetroak, eta azkenik milimetroak. Hau jakinda, gogoratu behar duzue, eskiarak igotzea, jeistea baino errezago dela. Beraz, igotzeko zailago da. Orduen, zatiketa egin behar da. Eta jeistea errezago denez, biderketa. Hau, unitate linealetan da. Karratuak baldin behar dira, hau da, metro karratu, desimetro karratu, zentimetro karratu eta milimetro karratu, hasierakoa bider 100 aldiz egin behar da. Beraz, beste 0 bat gehitu behar dugu. Azkenan gogoratu trukotxoa. Hemen bi baldin badau, bi 0. Eta kubikoak, unitate kubikoak baldin badira, berdin. Metro kubiko, desimetro kubiko, sentimetro kubiko eta milimetro kubiko. 0, 0, 0, 0, 0 eta 0. Gogoratu, iruz, iru, 0. Beraz, hau jakinda, ariketarekin jarraitu ezakegu. Orduen, kilometro bat, 1000. Bakatu. 1000 metro dira. Oin, gogoratu, segundu bat, 3600 segundo dira. Hau bihurketa faktoreak erabiliz, ordu bat, orduak kentzeko minutuak. Eta minutuak, segunduak. Beraz, minutua minutuak dira, eta segunduak, orduak ordukin. Bukaeran, segunduak. Ordu batek, 60 minutu dauzko. Eta minutu batek, 60 segundu. Beraz, hau, 3600 segundu. Hemen jarritakoa. Hau jakinda, ikusi, orduekin jozaten dira, eta kilometroak, kilometroekin. Bukaeran, metro, zati segundu. Orden, hau kalkulatxarakoan, 80, bider 1000, zati, 3600. Datuak eginda, 25. Beraz, oin alderantziz egingo dugu. Metro segundutatik, kilometro, ordutara pasatuko dugu. Gogoratu, oso garrantzitsua dela hau fizikan. Adibidez, abiadura hau, soinuaren abiadura da. Oso erabilia. Orduen. Metroak. Kilometrotara pasatu nahi dugu. Eta segunduak, segundokin fateko goian. Eta ordutara pasatu nahi dugu. Beraz, kilometro bat, 1000 metro. Azkenean, hemen egin dezakegu eta datu berdinak dira, baina buelte eman da. Eta, ordu batek, 3600 segundu. Segundokin, eta metrokin. Azkenean, kilometro, zati ordu. Hau eginda, 350, zati 1000, bider 3600 eginda, bukarako emaitza, 1224 kilometro zati ordu. Esan dakoa, abiaduraren abiadura, soinuaren abiadura, barkatu. Oso garrantzitsua. Eta azkenik, 1,3 kilogramo zati litro egin behar dugu. Datu, bihurketa faktora egiterako orduan, datutxo bat jakin behar dugu, gero esango dizuet.
Orduen, 1,3 kilogramo zati litro. Gramotora pasatu nahi dugunez, goian gramoak, eta behan kilogramokin fateko. Gero, jakin behar dugu oso garrantzitsua datutxo hau, litro bat, desimetro kubiko bat dela. Datu oso garrantzitsua da eta buruz jakin behar dugu. Beraz, hemen, litro bat, litrokin joateko, desimetro kubiko bat. Eta, desimetro kubiko bat, bukaeran sentimetro kubikoak nahi dugunez, sentimetro kubikoak. Orduen, kilogramo batek, 1000 gramo dauzko. Hau lehen zandakoa, eta esan dizu dana hemen lehen, bider 1000 egin behar dugunez, sentimetro kubikotatik. No, barkatu. Desimetro kubikotatik, sentimetrota kubikora pasatu behar dugunez, 1000 aldiz. Beraz, desimetro kubiko bat, 1000 aldiz, sentimetro kubiko bat, 1000 aldiz handiago da. Orduen, desimetro kubiko joanten da. Kilogramo, kilogramo. Litro, litro. Bukaeran, gramo, zati sentimetro kubiko. Eta ikusezak egunez, 1000 eta 1000 joan egiten da. Beraz, 1,3 kilogramo zati litro, berdin 1,3 gramo zati sentimetro kubiko. Hau oso garrantzitsua da eta oso erabilia da normalean. Kimikan erabiltzen da batez ere. Hau izan da dana, eta gogoratu. Like eman, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.